Gaueko 10:06 beste porrot bat jasan du Realak Rayo Vallecanoren aurka anoetan, huts eta bat galdu du Sergio Franciscoren taldeak eta ondorioz zuloan jarraitzen dute Donostiakoek. Gogora ezagun aurreko jardunaldian batetik Realak 2-1 galdu zuela Montjuiken Bartzelonaren aurka, Rayok berriz zazpigarren jardunaldi horretan, hau 8. jardunaldiko partida izan da, 1-2 galdu zuen Sevillaren aurka etxean Vallecasen. Horiek horrela, Sergio Francisco eta Iñigo Pérez entrenatzaileek honako 11 hauen aldeko apustua egin dute Realak 4-3-3-koiko sistema ezarri du zelaian, Remiro izan da atepean, lauko lerroan atzealdean Aranburuk jokatu du eskuinaldetik, ezkerraldetik Sergio Gómez izan da, Txaletakar eta Igor Zubeldi atzealdearen erdialdean, Jon Gorrotxategi jokatu du euskarri moduan, baina egia da, naiz eta Jon Gorrotxategi euskarri moduan kokatu ohi dugun, bai, Realaren baloi irteeretan ikusten dugu hor bierdiko atzelariren tartean sartzen dela Eibarkoa, baina gerora presioa egiterako garaian eta abar asko igotzen du lerroa, eta behar bada batzuetan gehiegi ere igotzen duela esan daiteke. Brais eta Carlos Solerrek lagundu diote barnekaldetik, eta goian eskuinaldetik Guedes izan da, gaurkoan ere Takekubo aulkian utzi du, ezkerretik Barrenetxea eta goian Mikel Oyarzabal. Rayo berriz bataia ipini du atepean, atzealdean lauko lerroa Ratiuk jokatu du eskuinaldetik, Txabarriak ezkerraldetik Lejen eta Patezis izan dira atzealdearen erdialdean, Valentin kapitaina eta Unai López euskarri bikoitzean, Isi Palozonek jokatu du erdi punta horretan, Álvaro García izan da ezkerraldetik, eskuinaldetik Jorge de Frutos eta goian Alemao. Beno, lehen zatia orokorrean aukera garbirik gabea izan da, bi taldeek izan dituzte eure momentuak, bi taldeek izan dute eure baloiaren jabetza, eta esan daiteke Realak baloiaren jabetza gehiago eduki duela lehen zatian, baina arazoa handia da. Talde txuri urdinean izan ere, paseak lotzen dituzte, aurrera egiteko gaitasuna ere badauka taldeak, baina gero azken metro horietan behin area zapalduta, ez dauka atea bilatzeko gaitasunik, ez dauka vertikaltasunik, hor Barrenetxea eta Guedes hegaletik erdiratzen saiatzen direnean, ez dago jokalari bakar bat ere errematatzeko, esango nuke, bai Brais eta bai Carlos Soler teorian area inguruan egon beharko luketen jokalariek oso presentzia urria dutela bertan, eta horrela zaila da. Horrela zaila partidak irabaztea, lehenik eta behin futbolean ez delako helburua baloia eduki eta paseak lotzea, hori garrantzitsua da, inolako zalantzari gabe, jokoaren ekimena izatea eta beste taldea alik eta atzeren sartzen saiatzea, baina mehatxatu egin behar da, atea bilatu egin behar da, eta Realak gaurko partidan bakarrik denboraldi osoan zehar eta joan den denboralditik datorren arazo bada, ez du atean mehatxurik txikiena ere egin. Lehen zatian batez ere Gonzalo Guedes gustatu zait, eskuinalde horretatik iruditzen zait asko eman diezaioken jokalaria dela, zuloak ongi bilatzen dituena, zulo artean ere lasterka egin eta baloiak irabazteko gaitasuna duena, eta gero estetik aurrekoa baino presentzia handiagoa Carlos Solerrek izan duela iruditu zait, behar bada Mallorcaren aurka ez genuen hain fin ikusi, lehengoan ez zuen titular jokatu Montjuiken, baina Mallorcaren aurka ez genuen fin ikusi, oraindik ere ikusten zen, ez zituela minutu asko jokatu eta taldera egokitzea behartzuela, baina gaurkoan jada beste txispa batekin ikusi du, naiz eta gainontzeko taldekideek bezala noski ez duen norgehiagoka ona egin, eta Rayo eroso zegoen zelaian. Eta Realak anoetan ezin du hain eroso utzi aurkaria. Realak anoetan talde indartsu bat izan behar du, jokoaren ekimena nabarmen ematen duena, Mallorcaren aurka egin zuen bezala, lehenengo minututik intentsitate handia ezarri, goian presioa egin, baloia alik eta azkarren berreskuratu eta aurrera egin,
Gaurkoan guztiz kontrakoa izan da. Raiok oso erraz irabazten zituen baloiak, eurek ere lehen zatian nik uste modu kontserbadoreagoan jokatu dutela, logikoki etxetik kanpo taldeek joera hori izan ohi baitute, baina Realak benetan lehenengo zatian ez du intentsitate handirik erakutsi, eta horrela lehen mailan partidak irabaztea zaila ez, oso zaila da. Bigarren zatian, Raiok lehen aldaketa egin du, kasu honetan Álvaro García kendu eta Fran Pérez atera da, esan dugu Raiok erasoan presentzia urria izan duela, eta izan duenetan ere, naiz eta Pep Txabarriaren egaletik asko jokatu duten, asko, gehiena esango nuke Ratiuren egaletik ez dira inbeste aritu, gero baloia behin zelai erdira, Unai López eta Valentinen gana iristen zenean joera handiagoa izan dute de frutos bilatzeko, eta horren ondorioz Álvaro Garcíak ez du protagonismo handirik izan, eta nik uste Inigo Pérezek ikusi duela partida irabazi zezaketela, ez askotan entrenatzaileek lehenengo zatiaren arabera, gero bigarren zatiaren hasieran aldaketak egiten dituzte edo ez, eta ikusi du Fran Pérez atera ezkero hor mine egin zezakeela. Fran Pérezek zuzenean ez du mina egin, ez da asko agertu ere esango nuke, baina bai beste txispa bat eman diola, eta bigarren zatian, lehenengo zatian bezala, bi taldeek izan dute protagonismoa, aukerak ez, aukerari gabeko partida izan da gaurkoa, baina baloiaren jabetza, eta nik uste hori Realak hortan pekatu handia egin duela gaurko norgehiagokan, baloiaren jabetza askoz ere gehiago eduki behar zuen, egia da minutu batzuetan bazirudiela bigarren zatiaren hasiera horretan sartu duen intentsitatea, Karamburu, Sergio Gómez, biak asko igotzen hasi dira, lerroak ere aurreratu ditu apur bat Sergiok, eta hor bazirudien behar bada lortu zezakeela Raio atzean sartzea, baina ez da alakori gertatu. 71. minutuan aldaketa bikoitza egin du, Soler eta Guedes kendu eta Kubo eta Susic atera ditu, hemen ere ez du sistema aldaketarik egin Irungo entrenatzaileak, batetik Solerrek esan dugu aurrekoan Mallorcaren aurka baino askoz ere hobeto jokatu duela, askoz ere parte hartzaileago ikusi dugu jokoan, eta Guedes ere, Guedes pixkanaka gora egiten ari da, nik uste partidak aurrera doazen enean ere taldean ongi egokitzen denean asko emango dion jokalaria izango dela, eta Susic eta Kubo irten dira, eta ez batak eta ez besteak, Susicen jarrera ez zait bat ere gustatu, egia esan izan ditu hor pare bat hiru baloi zelai erdian oso bigun aritu dena, baina oso bigun dabil demoraldi osoan zehar, aurrekoan ikusi besterik ez dago, Realak Mallorcaren aurka irabazi zuenean, Realeko sare sozialetan igozen bideo horretan Lukas Susicek nola etzion eskua eman Sergio Franciscori aurpegi txarrarekin, Sergiok ere esango nuke ez duela lortu behar bada Susicen ego hori kudeatzen, eta horrela zaila da, atera denean. Ikusi gaita bat ere gogori gabezela, Take Kubok beti bezala gogoak jarri ditu, baina ez dabil fin, eta jokalari bat fin ez dabienean, konfiantza hartzea gerora ere zaila izaten da, ez da egun batetik bestera hartzen, eta badakigu Kubok oso ongi egon behar duela bere joko hori egiteko, jokalari trebea baita, atearen bila azkarri baten dena, baina gauzak ez direnean ateratzen frustrazio hori, amorru hori ere irten hori da, eta Kubo nik uste horixe gertatu zaiola. 70. minutuan Patezisek min hartu du, ondorioz, 75. minutuan Isik kendu du eta Pedro Díaz atera, Isik partida ona jokatu du, ez da askotan agertu, esan du Jorge de Frutos eta Pep Txabarria izan dira behar bada Raion gehien nabarmendu diren jokalariak, Unai López ez ere baloiak mozterako garaian eta fin ibili da. Eta hor, Pedro Díaz atera denean aukera ikeragarri bat izan du, Pedrok, areaz kanpotikan Remirok sekulako geldiketa egin duena. Eta 70. minutuan Patezisek min hartu du, Tratorean atera behar izan dute, bere ordez Bertrod atera da, Zisen partida
oso ona izan da, orokorrean baloia gidatzerako garaian, nik uste Iñigok askatasun handia ematen diola, eta gainera Raioren jokorako ere Zizek atzealdearen erdialde horretan jokatzea nik uste mesede egiten diola taldeari. Bertro datera da bere ordez, 77. minutuan, jada pixkanaka zuloak irekitzen ari ziren, baina aukera garbiak ere ezin zituzten sortu, biek ala biek, Alema okendu eta Espino atera du jada nik uste hor Alema okendu eta Espino ateratzean, eta De Frutos kendu eta Enteka ateratzerako une horretan, oreka hori bilatu nahi izan du ez, erasoan freskotasun gehiago sartu, baina era berean atzealdean Pep Txabarriarentzat beste laguntzaile bat, hor kubo ari baitzen, eta Inigo Perezek ongi daki, take kubok hor jokatzen duenean edo zerrunetan trikimailuak egin eta zuloak irekitzeko gai dela, eta horregatik estaldura hori egiteko batez ere Patxa Espino atera du De Frutos Raioko onena izan da, ez da kasualitatea Luis de la Fuentek aurrekoan Espainiako selekzioarekin eraman izana, demoraldi oso ona egiten ari da, gutxinaka azten joan den jokalaria izan da, Real Madrideko arrobian hasi zen, gero Raiok, gero Levanten aritu zen, Levanten nabarmendu zen apur bat, gero horregatik Raiok fitxatu zuen, lehen mailarako salto horretan, eta benetan oso ongi funtzionatzen ari den jokalaria da. Eta Enteka, atera da, Entekak ere partida ona egin du, bere minutuak ongi jokatu ditu, 80. minutuan Realak aldaketa bikoitza, Brais eta Barrenetxea kendu, Barrenetxea gaur ez du bere arratsa izan, esan tenari gara behin eta berriz Realean aurten jokalaririk garrantzitsuena ari dela izaten Donostiarra, baina gaurkoan ez du bere arratsa izan, Braisek ere ez, benetan denboraldi oso kaskarra, Galiziakoarena, eta Marin eta Karrikaburu atera dira hauek ere ez dute jakin kudeatzen, eta 84. minutuan, bazirudien baloia irten egin dela, eta esan dugu, Pep Txabarriaren eta gero Patxa Espino irten denean, euren egaletik ari zen gehien bat jokatzen Raio, baina gola eskuinaldetik etorri da. Nik uste baloi hori ez dela azkenerako guztiz atera, Realeko jokalariek guztiz atera dela uste izan dute, eta Andre Irratiuk zulo horiek ikusita Patxa Espinorekin jokatu, eta area barruan Espinok ez du barkatu. Kolpe gogorra izan da Realarentzat, zaleak oso haserre, zenbait zale joan egin dira baita ere, eta egoera ez da ona, horrelaxe amaitu da partida, hutseta bat, azken minutuetan gainera ez du arimarik ere erakutsi Realak. Ikusiko dugu zer gertatuko da Sergio Franciscorekin, nik uste jada bere denbora agortu dela, jada bigarren geldialdira doa liga, eta partida bakarra irabazi du, oraintxe esango dugu, baina Reala une honetan 19. postuan geratu da, Raio 14. 8 punturekin, Reala 19. bostekin, eta jaitsiera postuetan egotea bi geldialdiren ostean, iruditzen zait egia da, salvazio postu horiek ez daudela urrun, baina iruditzen zait beste apur bat berriro ere utzetik hasi, beste entrenatzaile bat ekarri, beste entrenatzaile horrek 2 aste izango lituzke hobetzeko, eta hobetzea ez da zaila izango noski, baina esperientzia duen entrenatzaile bat. Behar du Realak, pena handiarekin, baina nik uste Sergioren aroa amaitu dela Realean. Gogoratu Realak utz Raiok bat, anoetan.